guzti hori, ez da oso ikua nik horrela itzegitea, evangelisten modura, baina denetara oitu behar gara, herri honetan. Bore, nik eta behin eskarrak eman nahi die prensako langilei, badakizute guk beti nola behitere prensari buruz hitz egiteragoan. aski ongi ezberdintzen dugula prensaren atzean dauden interes ekonomiko eta politikoak, eta langileak, eta beraz mila esker, etortzatik berriz ere gure ekitaldi batetara. Bueno, gaur konetan Euskal Herriaren iriburuan gaude, Iruñan, beti da plazer bat hemen egotea, beti da plazer bat Iruñako alkatearekin eta zuek guztiekin hemen egotea. Gaur bildu gara hemen alkate eta alkatesak, ego Euskal Herrikoak, berriz ere gogorarazteko Iruñan gu garela Euskal Herri osoa bere luze zabalean Artuta bozka gehien duen indar politikoa, independentista eta azkarrekoa, soberanista eta azkarrekoa, eta lehen indar municipalista garela ia egun eta eta mar alkate alketesarekin. Eta beraz hori da gure indarra, herriak ematen digun indarra. Gaurko honetan guztion artean konpartitu nahi izan dugu nola ikusten ditugun gauzak, gure indara gutxi konferentzia politikoan egin genuen bezala, eta nunbait egoeraren irakurketa egiterakoan argita garbi planteatu izan dugu bi faktore nagusi daudela egungo egoera ulertarazteko. Hai dos faktores para entender no solo que lo que pasa en nuestra pequeña nación, en nuestro pequeño país, sino lo que pasa probablemente en el conjunto del planeta, en buena parte del conjunto del planeta, pero ciñéndonos a Euskal Herria hay dos factores que desde nuestro punto de vista determinan Eh, de manera muy importante, cuál es la evolución política social que podemos esperar en los próximos meses y años. Son dos constataciones que llevamos tiempo haciendo, pero que quizás ahora, a ojos de la mayoría de la gente, estén siendo cada vez más evidentes. Por un lado, el fracaso de las políticas neoliberales. ¿Gureustes, arguidago, neoliberalismo, a el capitalismo era planeta batétara, asco, sere inseguro, agua? asko zere injustoagoa, asko zere beldurgarriagoa, inongo diren eta strukturala diren eskubei erantzunez dien politikak izan dira, ez dute zer konpondu, ez etxe bizitza, ez eskuntza maia, ez zaintza, eta beraz gure ustez ezin daiteke etorkizuna ulertu politika neoliberalak ez badira aldatzen. Desde nuestro punto de vista hai una constatación que es evidente, Las políticas neoliberales han fracasado, nos están conduciendo a un mundo mucho más inseguro, con más guerras, eh, con más injusticias sociales, con más desigualdades. El capitalismo neoliberal no ha sido capaz de resolver ni un solo problema que afecta a los derechos sociales y humanos de la gente, no ha resuelto el problema de la desigualdad, no ha resuelto el problema de la brecha de género, no ha resuelto el problema de la vivienda, no ha resuelto absolutamente nada y lo que ha hecho es enconar muchos de los problemas. que traíamos de antes. Horregaitik esaten dugu, lehenengo ardatza izan behar dela Euskal Herria Bilduren zat, eta movimendu independentista soberanisten zat, habilitatzea politika antineoliberalak jendearen interesak erdian jarriko dituztenak. Y segunda constatación, en el marco del sur de nuestro país, el modelo de relación nacido del régimen del 78, denominado modelo autonómico, es un modelo agotado. No queremos decir que no haya tenido recorrido o que no haya servido para nada. Lo que decimos es que, en términos estratégicos, ese modelo es un modelo que no le dota a este país de los instrumentos necesarios para hacer frente precisamente a ese tipo de políticas neoliberales y que no sirve para respetar los derechos nacionales del pueblo vasco. Por lo tanto, es el segundo modelo agotado y sobre esos dos modelos hay que construir una línea política. Eta gaur, nire ustez, oso importantea da gogoraraztea bi hauetan, udalek duten garrantzia, Euskal Herri osoan, eta kaso honetan ego Euskal Herrian. Ardaz nazionalari dagokionez, Euskal Herrian, bere historian, oso garrantzitsua izan du da, udalek egin dioten ekarpena gure askatasun nazionalei. Gure municipalismoaren historia repasatzen balin badugu, Eta hemen, Nafarroan hortik hasiko gera, hogeta maikako lizarrako estatutoa udalek egin zuten. Transizio garaian bergaran alkate moimendua osatu zen reintegrazio foral osoa eskatuz. Berriz ere, transizio garaietan Euskal Herriaren, taberrigintzaren ta gintzaren, taberri ta eskatasunaren aldeko apustua egiten. Udalbiltzare antolatu zen herri honetan, beraz zer esan nahi dugu horrekin. Udalek badute zeregin nagusi bat gure askatasun nazionalaren defentsa. Eta ni ziur nago datorren urteetan eta datotzen urteetan tokatuko zaigula ere udaleetatik gure askatasun nazionala aldarrikatzea. El municipalismo vasco ha sido clave la defensa de las libertades nacionales de este país. El estatuto de Estella del 31 se edificó sobre La adhesión de cientos de ayuntamientos del sur del país a favor de aquel estatuto. Al inicio de la transición, los alcaldes organizaron un movimiento de alcaldes vasco que se reunió en Vergara para pedir la reintegración foral plena. Estoy convencido de que y estoy persuadido de que los ayuntamientos también van a jugar un papel importante en la defensa de la libertad nacional de este pueblo y del reconocimiento nacional de este pueblo. Etabigarrenan Estoy también convencido y persuadido de que ya estamos haciendo otra cosa, que es poner en marcha políticas antineoliberales en la medida de nuestras posibilidades en todos nuestros ayuntamientos, en materia de derechos sociales, en materia de vivienda, en materia de educación, en todas las materias en las que, por encima de la lógica neoliberal de primar los intereses de una pequeña élite, nuestros alcaldes y alcaldesas lo que ponen encima de la mesa son las necesidades de las mayorías populares. Tenemos grandes obsesiones identitarias. La vivienda, la educación, la sanidad y un país que sea un país digno de llamarse un país que cuida a su gente. Esa es nuestra obsesión. Ese es un país que se llama Euskal Herria y estoy convencido de que pronto, cuando abordemos en el conjunto del país, en el sur del país. El debate presupuestario en todos nuestros ayuntamientos se pondrá encima de la mesa en dónde se tienen que invertir los recursos de nuestro país. Estamos convencidos y persuadidos de que ahí Euskal Herria Bildu será capaz de volver a poner encima de la mesa un debate que es necesario, además del, del debate de la política fiscal, que es un debate de cuántos recursos financieros tiene el país y dónde los queremos invertir. Gure udaletan eta posible baldin bau beste instituzio batzuetan, inbertsio publik hori jombe dela ez politika neoliberale planteatzen dituzten esparruetara baizik eta jendearen eskubideak asetzera jombearko direla. Etxe bizitzara, eskuntzara, osasungintzara, aldaketa klimatikoaren kontrako politiketara eta bar. Horregatik gaude beti bezala oso lasai, oso irrifartxu, Euskal Herria Bilduk herri hau aldatzera etorri da eta aldatzen ari da. Euskal Herria Bilduri gabe ezin daiteke ulertu politika gintza gure herrian. Eta horrela jarraituko dugu, irrifar bat sekula santan galdu gabe. Eta jendeari esaten, momentu honetan, oie baldin badira determinanteak diren faktoreak urertzeko kojuntura. Gurea, gero jende gehiago apoiatzen duen eta babesten duen proiektu honetan, iruitz dauzkagula jendeari esateko. Ardura, kompromisoa, ardura, kompromisoa, eta irrifarre handi bat, ambizioarekin. Beraz, mila esker egiten dezuten lan guztiagatik, mila esker zuen kompromisoagatik, eta beti bukatzen dudan bezala lanera altajo, onena zarete.